Epalagunok ongetorri lastatxapelen kanale, ongetorri World of Warships honeta eta hemen jarraituko dugu tier 6 eta beratzi bitarteko itxasontziak erabiltzen izateko kanpainan bi gauzatxo jarri ditugu. Bat izango lizateke izar bateko mina batai aleatorioetan kooperazioan klasifikatorioa 0.000 puntu itxasontzi ezberdinei. Eta hemen berdina, baina kasu honetan erali diren itxasontziak King George Boss, North Carolina badagula, eta Duke of York uste dut hori ere badaukagula, beraz joango gara partida ezberdina jokatzen, itxasontzi premiumak direnak jokatik dugu operazio normaletan, eta besteak lehengo moduan. Eta Duke of York uste dut gainera premiuna dela, baina misioetan sartuta dagoenez da hori jokatu beharko genuke partida normalean, beraz bueno, gero beste gauza bat ere egin dezakegu dela esperientzia basiko hasieran, orokorrean jokatuko ez genituen itxasontziak jokatzea batai aleatorioetan. Batez ere Yugumo ni sartu beharko diogulako esperientzia pila bat, eta oraindik ez dugunez bataiak irazi behar, aprobetxatu dezakegu hori, beraz aurrera goaz. Itxasontzi honekin edo hilal gara oso askar edo oso berandu. Ez dago erdi mailako zehozer. Hori ere agertaia moduan egin daiteke eguneroko misioak egiteko hasieran eskatzen dizuten ez lortu izen bat puntu esperientzia basiko asteroko misioak daudenez, irabazi beharreko misioak heldu arte, apur bat askatu daukazu agian gutxien erabiliko zenituzke itxasontzi horiekin jokatzeko. Colorado esaterako, taldekideak Shokaku, Pome, Bumbin, Atlántico, North Carolina, Simanto, Repenatzi, Osak. Gogorra izango da, baina espiral perentza lortzeko ere baliagarra izango da. Bentsat partida bat hemen iraziko bagenu partida hau guretzat mesedegarra izango lizateke, bestela jokatuko genuke beste partida bat kooperatiboan, eta listo, alde horretatik ez daukagu bat ere arazorik. Joango gara pur bat ninja moduan jokatzen saiatzera. Eta min askorik ez sufritzea, ez topatzea itxasontzi bat, eta tiro batekin bidaltzea gure itxasontzia itxasoaren sakonenera. Zonalderik sakonenera. Baina hau ere denez simakaserako bidea, partea jokatu hor dugu Yugumorekin.
Beraz, gure funtzio izango da itsasontziak detektatzea. Eta dugunean torpedoak botatzea eta borrokan alik eta gutxienen sartzea. Torpedekin asmatzen badut ongi eta bestela, bueno, berdin da. Osea, esperientzia jarri diogu bonifikazio handiak jugun hori. Beraz galdutakoan ere esperientzia gehiago izango dut. Irazten badu, 150 esperientzia gehiago, gehi 1800 gehiago, gehi esperientzia basikoa. Ai. Vale, bat ikusi dugu. Beste torpedo batzuk botatuko ditugu txogara bera. Horrantza eta egin beharko dugun izango da, hortik ies egitea. Vale, ongi, ez gaituzte ikusi. Hori guretzat ona da. Agian erabiltzea garrantzitsua izan daiteke. Eta 6 segundo asko dira. Baina, gutxo gara bera hori. Etxaiak topatu, noiz behinka torpedoak bota eta abar. Eta hortik mugitu. Zatu daitezke laguntzera joaten. Ematen badiogun. Horreza da, itxasontzi guztiak ez direla berdinak. Destruktore guztiak ez dira berdinak. Mira, es llega el duco. Es del duco, no.
Minutu bat eta piko. Horregatik gure zeregina da itsasontziak topatzea. Tren bagoaz. Agian esperientzieskorik ere ez dugu hartuko, baina beno. Vale, son chitos dados. Vale, erazten goazel. Neuren punto muy bueno. Mira, bastante la baita nahi, bueno. A ver, suposatzen da jugu model itxasontzi torpederoa. Tema helduko da. Egian batzu. Ni ere ez nizk esatzen. Gainera hendik ez nago ikusi. Lehen izkutatzen gara. 26.000 puntu. Ez dago txarto. Hori esan edu hor dagoela. Kruzero bat.
No ez taldean dago. Ez gara heltzen. Epa. 戦場に火災を確認。発煙装置起動。対応完了しました。 Nente hasi dugu, oso ondo. Ongi, saltzartu atera lehendeziko bataia. Nintzat, argazkitza baterako diot. Egin horrela beto. Hasiko nahiko txo gainera. Gainera misio hauek egiten doazenez bi aldeterezen edut hemen lortu behar dira 300 puntu, baina 300 puntu horiek edori hemen ere gehitzen dira, edo horrelako zeo zer. Kooperazio bataietan. Batean Colorado. Ia zer moduz moldatzen garen gizakien kontra. Eta horretaz aparte egin behar dugunez mina etxaiei esoik Coloradoekin eta barba abaretzatzen dugu hori. Kagabe. Irpitz. Ben nolatatzen gaude. Hemen jartzen bagara eskutatzeko eta bar. Let's rain holy hell on them. Support with fire, brothers. Gainera 0.000 puntu dira. I don't need emotional support. Blast them with your guns. Baina hori esaiozu urpekariari. Baina beti ez dela irabazten, batzutan galdu ere egiten da. Neskerrako bezetela klasifikatorio bat, orduan hor bai egongo litzate arazoa jendearekin. Bizun marinobi egazkin itxasontzi. Gintonik deitzen zara, beraz, osea, izen horrekin zez produzua, egongo zara moskortuta. Eta moskortuta bazaude arazoak.
Ea Colorado. Zer egiten den batai honetan. Askorik ere ez dio eskatzen. Gaina, itxasontxe honek entatzen dela da beti berandu helduko zarela behar zaituzten lekuenera akorazatu izateko. Such an admirable foe. I need No your la support. desagertu Enemy da. cruiser sighted. I'm sure you Ah, know what to vale. do with it. Enemy destroyer has been sighted. I'm sure you know what to do with it. Son, enemy cruiser has been detected. Doesn't sleep. Torpedoes in front of you. Son, unexpected, but the torpedoes are in front of you. Ah, venga, torpedo guztiak Son, venga. unexpected, but the torpedoes are in front of you. Son, we have a hull. The hull is filling with water. Yeah. Son, unexpected, but the torpedoes are in front of you. It's fixed. It was about time. New intel. Reporting the position of a strategic target. Enemy battleship sighted. I'm sure you know what to do with it. The bird took off. The bird took off. Submarien ez dakigunez. Hortik dago, mezago ziur oso ondo non. Itartean joango gara burro bat. Sartzen. Has been detected. The bird took off. New orders. Concentrate fire on the designated target. Bird, ready for orders. Vale, kontuz. Bazen atzeraka, libratu gara torpedoen gatik. Wipe the grin off your face! The enemy has taken the lead! Bueno. Son, unexpected, but the torpedoes are in front of you! Son, enemy cruiser has been detected. Get ready! Have you finished playing around? The main caliber turret is out of action! Ah, vale. Etorren ja, bakarrik nago mundu guztiaren kontra. Basatu garalik eta min gehien egiten. It's fixed? It was about time! Tin can has been
detected. The fire is burning up. Get ready. Partida hori ia galduta dago. Azkenengo tiro batzeko garen. Aurretik. The enemy is close to victory. It's time to turn the fight around. We have sunk the enemy tin can. Vale. Azkenean espero nuena baina asko zer gehiago, irtengo gara. Guatzen fubuk erekin eta bar. Gehien kontrolatzen ez ditugu intzaso horien gatik. Eta lehen zonan moduan fubuki, yuguma eta bar dira destruktore torpederoak, ez dira kainoiak erabiltzeko hobekienak datozenak. Hogeita bi... Barkatu mesaitu dut. Zuzenean.
Nola. エンジンブースト解除。 Ezin banaute ikusi. Agian hauekin min askotik ere. 敵の潜水艦を確認した。 攻撃目標の座標を指定する。 Iron Duke zertan zabiltza.発煙装置始動。 エンジンブースト始動。対応完了しました。煙幕展開完了。 Suntzituta. 敵巡洋艦撃沈。 Guazen hemendik. Gertuegi gaudela.後方から魚雷接近。 Zatu bergala bizirik irauten alik eta gehiago.エンジンブースト解除。 Ez nahi heltzen.
装置始動。間違いとikusi。煙幕展開完了。Hau galduta dago, baina ben.エンジンブースト始動。勝利は我々にかかっています。Hala, ni agarri.対応完了しました。Ba... Oh, ei mietä viikon punttu. Ai. Quasi un'operazione täällä. Mintzat dirua aterako dugu. Narai. Bueno. Saiatu gaitez. Behintzat esperientziaren egiten jarraitu dugu.
Monark. 艦長の なんだゴジラ。敵の抵抗を制圧せよ。船団を防衛せよ。艦長の諸君、輸送船を防衛せよ。作戦指示を。遠方に敵艦を確認。敵戦艦発見。敵駆逐艦発見。敵空母を発見した。目標を撃破せよ。敵駆逐艦撃沈。敵巡洋艦発見。A ver. Mate, me dio Guposik.した。戦場に火災を確認。警戒せ。敵の輸送船団を発見した。敵輸送船団を撃沈せよ。対応完了しました。
前方に魚雷確認。敵艦に攻撃を集中せよ。Bueno. Apur bat zendatzen. Bale, Kataluniaia joan da egitera segadarra.敵輸送船団を殲滅した。警戒せよ。敵部隊を発見した。敵駆逐艦を発見。敵艦艇を殲滅せよ。基地のゾーン内の敵艦艇を掃討せよ。
戦艦撃沈。Vale. Luego el de mate.対応完了しました。Torpedo que mango diote.敵巡洋艦を撃沈。戦闘終了まで残り5分です。Menor. Vale, vamos, digo, bueno. Ya se dugu. Ez dago bat ere gaizki. Ah, vale, a ver. Misión.
1000 puntu espentsa basiko. Orduan. Dezakedana da. Tu hau. Eta operazio batean sartu. Bere lehendabiziko operazioan. Edo oso ongi atera daiteke, edo oso sartu, edo horti. Lehenengo ia ze ospirazio tokatzen zegoen. Jokatzea. Zenflor. Vale, posible da. Taldekide egiten badut egin behar dena, esango nuke arazorik ez dugula izango. Ah, vale, pues ando. Orain erregimenduak babestera. Gorria arriskua da. Zieten zertan zabiltzan.
Nahiko sakabonatzen dira eta... Nahi errezagoa da... Goian dagoen ari asmatzea. Libratu gara... sorta apur batekin. Hala, guazen mank. Guazen mank. Sentitzen eta guzti hori apur bat berdin zaigu. Galdu dugu akorazatu bat gainera. Brandenburgo.
Oso urrun ez da heltzen, Torpedoak ditu, baina... Berzela... Oso gertu. Eski da dela... Hala. Vale, orduan orain hartuko du iparraldeko Carolina borrokara bidaltzeko. Hemen binaz aparte, lortuko ditugu ere pasiboki bestonda 50 horiek. Caga. Bueno. En aurrera. 戦闘開始。各員の健闘を祈る。作戦指示を。敵を発見した。
Hor ez nago ikusten. Irastea da. No, pizkanaka. Ego dugu hau. Salto baten zego. Esperientzia. Bonifikazio insolitoak.
Ikatz gehiago. 2000 ikatz, diru, esperientzia. Superkontenedorea. Ez dut esperitxaron. Bueno, hori ez dago txarto. Bigarrena.